Busturialdeko hitzak urteurren biribila ospatzen du. Bi hamarkada hauetan eskualdeko albisteak zabaldu ditu, eskuz esku eta etanik barik. Hurbileko notiziak hurbiltasunez eman ditu eta emango ditu. Ergintzatik jaio zen eta ergintzarien ezordio bizirik irauteko. Eta beraz, elkarrekin ospatu gure izan dugu gaztaro betean egon izana. Asko zarete egunero hitza elikatzen duzuenok, euskaratik eta euskaraz, errigintzatik, txikitasunean. Asko zarete txikitasunetik ekinda proiektu hau, komunitate hau, handi egin duzuenok, sendotu duzuenok. Eta eskerrik asko, 20 urtetan hitzez hitza egin duzuen langileoi. 20 urtetako hitzak egiten zuen alea ipini duzuen guztioi. Zuen danon babesa eta bultzada ezinbestekoak izan dira Busturialdeko hitzarentzat. Euskalgintzako eragile batzuk batu ginen, berotu ginen eta pentsatu gendun buru gogor jarrita Busturialdeko hitza sortu behar genduela. Hori ibili ginen 3-4 urte azpiko lanak egiten, inoke ikusten ez da ben lanak egiten, baina gero, beren emaitzak emoten dabizenak, danok ikusten dugun moduen, 20 urte daroan Busturialdeko hitzak, ez da? Ni 7 herri txikitako arduradun izan nintzen, eta niretzako garrantzitsua izan da saretze lan hori. Eskualde ingarela esango nuke, hitzak lagundu da belapur eskualde bateratu bat izeten, ez? Eta hitza ezin da galdu. 20 urte bete badauzen, nik uste dut, edo gureko neuke, etorkizun baten ondino jaixo ez dinen horretzek be, euskeraz irakurteko aukeri eukiko da bela, eta kazetari honek euskeraz idazten da bena, bai paperien zein digitalien, edo grabetan da bezen bideoak, edo igoten da bezen argazkizek, ze azken batean nik uste balorien jarri behar dela atzin dauen profesionaltasune. Hau da, hain proiektu txikiza izen da, zenbaterako gai diren eta zenbat gauza egiten diren. Eta nik uste dut hori balore oin bierko zala eta mezu bat amendiko ibai erakunde guztizeri, benetan horratzen dauen lana, eta barriro esango dut, dauzen pertsona profesionala horren lana onartzeko eta rekonozi duteko. Egindakoa haundia data, gatxa harin baloratzen. 20 urte sendotan, sartuta hainbat txokotan, segidu temporan sartzen. Danok ikusi daigun berbie, ta hitza ez dala galtzen. Danok ikusi daigun berbie, ta hitza ez dala galtzen. Bi hamarkada izen leikenez, denbora tartez bastante, mugarri hori jartzen da benei, horez hartu behar jake. Eskerrik asko hitza, gure eskerron hitza, segi eixu ezotake. Eskualdean gure euskeraz, tranquilei du leiken arte. Eskualdean gure euskeraz, tranquilei du leiken arte. Etorri gara ona, badakizue zergatik. Lehenengo eta behin amonak esan didalako hau. Gaur zuri tokaten zaizu Adeirekin. Eta bigarrenez, gaur Busturialdeko hitzak 20. urteurrena ospatzen duelako. Txalo gero bat beraientzat baita ere. Hasi etxetik eta kalera. Zuek! Martxan jarri da lege berria, nola da? Euskaraz Euskal Herria. Naizaztura dela eta horregatik idazten zaitut
baina zer ginateke gol. Egun hartan kasualitate izan ez bakinan garela esan nahi dizut itxasertzeko eserleku baten krezalez elikatuta urrengo gorria idazten Oroitzapenen beldur naiz haustura dela eta horiegatik idazten zaitut hemen ez zaudenetan beti da orain baina zer ginateke gol.